Atletik! Futbolan, euskal potentzia emozionala. Bai, izugarrizkoa eta gainera Sevillara joan barko garela iruditzen zait, euskal gizartearekin bat, ezta? Hori ez dakit, baina gaur ziur aste honetako aktualitateari segida emanez eta heriotzak ere aipatu behar dira, ospatu agurtu, jarrera kontua ere badelako, Sevillara ez dakit, baina Berlinera? Ai, Berlinera bai, kolpez kolpe. De los cascabeles, las caderas de una liga rodean la ciudad. Salimos en la rampa, hemos visto la partida y nuestro turno. No nos gusta cómo muere, te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a venir, no quiero reproche. Carretera y speed toda la noche. Musika zuzenean, Koldo Otamendi, kojo, akaso ezagunagoa, Gabon, lehenik eta behin, Hamaika Telebistako bigarren saio ikusiena zara, gure eta gero, noski? Hori diote, estadistikek. Hori diote, guk bintzat hori diogu, 250 saio zorionak. Nola izan da hasiera hau, nola izan zan hasiera hau? Este proiektu asko bezala taberna zulo batean goizeko ordu txikitan gauzatu zen. Liburutegietan ez da inoiz gauzatzen horrelakorik, ez? Oraingoz ez, aurrera begira agian. Bai, tabernatako konversazio egiten, elkartu nintzen hemen ekine adiskiarekin, eta aipatu zen, Imar dugu zerbait Hamaika Telebistan musikaren inguruan, eta esan nion, ni daukat kriston ideia. Eta zerbez artean, negoziatu genuen, da 250 saio ondoren, hemen gaude eta pozik. Ulergarria da gainera negoziazio hortan, diru kopuruak eta mahai gainen jarrita ere normala da ez animatzea. Hori ere ulertzen dut. Bai, garagardo ona ziren antza. Garagardo onak. 250 saio. Zu zea agenda kultural bat oinekin, izan ere web horria osatu zenun 2010 urtean, dagoeneko 14 urte, ia agendak etzeuden garai batean, eta Euskal Herriko agenda bihurtu zinen. Bai, hola, esan daiteke. Beste aro batzan, beste bizi modu bat, ez? Garai hortan, igual, irratiak eta periodikoak eta periodikoetako gehigarriak ziren nagusi, interneta ere zen oso popularra, ez? Oraindik. Horren aurretik Gaztesarea bezalako egitasmotean eribili ginen pixka saltsa horretan, eta Gaztesarea itxi zutenean, hor aritu ginen pixka solasten zer egin genezaken, eta pentsatu nozio, falta da igual, benetan agenda bat, non ikusi daiteken ze kontzertu gauden egunero hemen Euskal Herrian, ez? Porque gehigarrietan agenda zan atal bat, ez? Eta orduan gu pentsatu, bazen egitea proiektu bat, agenda bat, non ikusi ditzazkezu egunero ze kontzertu gaude hemen Euskal Herrian. Eta horrela sortu zen musika zuzenean, izena etzan oso originala izan, baina efektiboa bai. Eta hori, 10 urte eta gero, hor jarraitzen du agenda sarean, saiatzen gara Euskal Herrian duen kontzertuen berri ematen, moduz horizontalean, bakoitzari garrantzi berdina ematen, eta erakusten zer dago Barakaldoko beken edo Donostiko Moganbon, ez? Horizontalean, azkenean gure asmoa da mahai gainean jartzea eskaintza eta ero norberak erabakitzea zer jan nahi duen, ez? Eskaintza zabaltzea erresa da esaten, baina horren guzti, horren kudeak eta bilatzea, informazio bilketa, bai, orain erresago dauzkagu iturriak, baina hasieran suposatzen du eta joka ibiliko zinela eta kuxkuxiatzen batetik bestera, ezta? Esango nuke kontrakoa. Bai? Bai, atzutan badakizu, bariduri komunikazio garai hauetan, inkomunikazioa igual asko gehiago da, ez? Gaur egun individualismoa ere, saretan ere askoz ere
handiagoa da, ez? Garai batean kolektibotasuna eta ere medio gutxiago izatean, igual jendeak bilatzitzula referentzi batzuk, ez? Gure asmoa beti izan da bosgora hilulan egitea. Jendea txikian egiten dituen gauz horiek gure medioaren bidez amplifikatzea, ez? Eta gaur egun adibidez edozein musika talde dauka bere Twitterra, bere Instagrama, bere Facebooka, bere web horria, eta leheno ez zegoen, leheno taldeak ez zuten olako erremintarik, ez? Eta orduan, bilatzen zirela gure bezalako plataformak, eta gaur egun adibidez edozein musika taldeek agian izan ditzake gu baino jarraitzaile gehiago, ez? Eta orduan, normalki, jendeak elikatzen ditu bere sarean, nahiko lan dela ere, eta gu pixkat ibiltzen gara gehiago orain arrantzan zer dago lekuetan. Eta leheno igual ez zela jendeak interes gehiago zoan zabaltzea bere eskaintza, ez? Eta gaur egun nahiko, esan dizu bezala, nahiko landa sare batzuk elikatzea, beste batzutara bilatzea, ez? Individualizatze bide hori, beraz, azpimarratuko zenuke. Esan duzu zure ibilbidea hasieratik, ez da? Bueno, hasieratik ez, baina gazte sarean ibili zinatela, egia da, itxi entzuten, gogoan dugu. Zein izan da zure ibilbidea, nola hasi zinean hontan? Ze urte batzuk badituzu, alegia gutxi nire tankeran, baina urte batzuk badituzu ibilbide honetan, eta nolatan? Nahi beti liluratu nau musika estenak. Eta inoiz ez dut gaitasunik izan musikari izateko. Bere garaian, 13-14 urtekin, saiatu nintzen bajua jotzen eta saxofoia, baina errez kontuatu nintzen ere ez gaitasunez, eta orduan pentsatu nuen... Saiatu zinean, gojo, saiatu zinean. Eta orduan erabaki nuen, pentsatu nuen, zer egin dezakeen nik hemen egoteko eszenan, ez? Eta hasi nintzen idazten fanzinetan eta aldizkarietan, gero argazki ateratzen ere ibilitako naiz, irratsaioak egin ditut, Garan eta beste eginen eta beste gehigarri batzutan ere idatzi izan duen musikaz. Irratia, sareak, gazte sarea bezalako ekimenetan. Inoiz ez duen pentsatuko telebista aurkezle izango nintzela, hori ere esaten dizut. Baina naturaltasunez iritsi dan historia bat izan da. Eta batez ere musika zaletasuna. Eta nik beti ez aipatzen du niretzako nire bizitza asko markatu duna da Andoaingo gaztetxea. Ni gaztetan oso nerabe ginelarik horre aritu nintzen kontzertua ikusten eta asko liluratzen ninduen hori. Eta beti pentsatu izan dut, jaio izan gabe nintze Urnietan, Hernanin edo Astigarragan, ez nintzakela gaur eguna izena izango, ez? Eta niretzako Andoain eta gaztetxeak izan duen garrantzia nire bidean, BAP taldea ezagutzea eta hortik beste talde pila bat ezagutzea, beraman nau gaur egunean naizen bezala izatea. Eta zentzu horretan ere usten den nire bizi filosofia musikaren inguruan autogestiotik, autoasamblada eta guzti hori datorre ere gaztetxetako eta gaztetxeko nire bibilbideo horretatik, ez? Eta denak bat egiten du hemen. Autogestioaz ari zarela, egingo dizut galdera topiko hauetako bat, esango jazela jona. Kojo musikari gabe, komplikatua, ez da? Bai, beste afizio batzuk ere ditut, ez? Zinema asko gustatzen zait eta bestelako gauzak baina musikan ere bizitzako parte oso importante bada. Eta gozatzen dut pila bat, eta gozatzen dut asko ere, nire betiko diskoak entzuten, baina gozatzen dut asko ere gauza berria deskubritzen eta adibidez, 11aren saio honek ematen ditenak kriston aukera da, proposamen berriak ezagutzeko, astero bisitatzeko entxegu lokal bat, eta ikusteko agian ere musika ere naturala ez diren gauza askotan ere, ezagutzak izateko, ez gaur egun badator tendentzia handi bat, kaleko doinuak, musika urbanoa hitzen dana, netzako nahiko urrun geratzen zain ere benetako musika estiloetatik, ez? Eta oso gustoren nago olako gauza deskubritzen, eta jende gaztea zertan dabilen ikusten, eta hori igual ez banu saio hau, segurazki askoz ere atzera gongo nintzatele gaur egun errealitateaz, ez? Eta nago ere pixka da fuera, porque azkenean oso abia da bizian dijoa musika estena ere, oso tendentzia berriak sartzen ari dira, jende gaztea oso gauza interesgarriak egiten dator. Eta horrek ematen dit aukera ezagutzeko egoera berriak, leku berriak, eta netzako oso pozgarria. Arrobi ikaragarria daukau, izan ere orain ari gara ikusten ere fenomeno bat gertatzen ari da, ezta? Lehenoko betiko taldeak, akaso gurekintakoa gehiago, denak bueltan dabiltza, denak betetzen dituzte areto erraldoiak edo batzutan txikiagoak, baina dena bueltan dabiltza, baina era berean, zuk esan duzuna, gaztepila dator, oso potente eta kriston arrobia osatzen gure herri honetan. Bai, zalantzari gabe, eta ni esan nuke euskara zeindako musikarentzako ere oso aro ona dela, ez? Urteak atzera, igual rockean bazen euskararen presentzia nabarmen bat, baina beste musika estilo askotan igual etzegoen, ez? Eta gaur egun euskaraz abesten duten taldeak
aurkitu ditzazkezu betiko rocka, hardcorea, metalaetatik, baina gaur egungo hip-hopa, tendentzia berria, trapean edo bestelako soul giroetan, eta badira euskeraz kantatzen duten taldeak, duintasun askoz, eta maixuki, ez? Eta oso proposamen interesgarria daude, ez? Nei askotan nire kintako jendeak, eta galdetzen, gaur ez daude talde honak, eta ez dugu, ostia, kriston taldea daude, gaur egun ere, eta segurazki beharko dira beste 20 urte norbaitek esateko, ostia, ze honak hauek, ez? Eta normalki zikloak horrela dira. Komentario hieia dira zarrunoak egiten ditugunak, ez da, bai musika ona gure garaikoa ez hau, eta 20 urte barru berdina esango dute oraingo generazioak. Nahi pasaztait adibidez nik hasi naiz musikalki 80. hamarkadan, ez? Aro hori bizi nuen biziki eta gertutik, ez? Baina nire referentziak ziren 80. hamarkadakoak, bizi ez duzuna hamarkada batekoak, ez? Eta gaur egun, jendea etortzen zait, ostia, 80. hamarkadan dut, eta ezagiz taldeak aipatzi dizkite, eta zuretzako ez dira horren garrantzitsuak hortzinelako zu ere, bereekin batera, eta agien ez zen nik uste ze garrantzia zuten, baina belaunaldi berriek beti aipatzi dituzte atzekoak, eta agian ez dute bizi, beraien ondoan daukatena, ez? Zaudelako pixka begiratzea beti atzera, ez? Eta denborarekin, gaur egungo taldeak ere, ni beti aipatzen du gaur egungo talde txikiak izango direla biharko talde handiak, ez? Eta zentzu horretan, hor dago, ez? Bakoitza ikustea zein da bere belaunaldia eta hor egotea, ez? Hori da niretzako importantea. Carretera y spin toda la noche. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Hau ere ereserkia bilakatu da, einen batean, kojo galdetu nahi nizun hasteko eta ben, Dani Ulazia bezalako musikariak askorentzako agian ez ezagun, beste publiko batera ere zabaldu zelako, bere ibilbidea ezoikoa izan duelako akaso, Kolumbio Asesinok, eta bukaera ere ezoikoa, halako gira berezi batekin, agur gira batekin, ez da erraza izaten, heriotzarekin halako jarrera izatea, ez? Jarrera kontua ere, badela, irakurri dugu Iñaki Sotori. Bai, hori da, oso ondo azaltzen du, ez? Iñaki Soto garako gorko egunkarian oso ondo azaltzen du Dani Uleziaren pixkat izaera eta bere izaera, ez? Azken batean, musika talde askotan fokoak abeslarian, gitarristan jarrita daude, baina horratzean beti badago normalki base ritmikoa, bateria bajoa, ies egiten dutela foko hietatik, baina oso garrantzitsua direla talde baten izaeran, ez? Eta Dani hortan kokatuko nuke, ez? Kriston jakintza zuen musikeria zen, bere bajuak presentzia handia eman zion, Kolumbio Asesinoren aro ezagunena ez bera sartu zenean taldean, hasi zen produzioanetan ere aritzen zen taldean, eta batez ere, ni uste bajua jotzeko zuen elegantzi hori, glam hori, ez? Beraz etorren mundu horretatik, eta itzalean egon den musikari bat izan da, baina oso garrantzitsua egon den proiektu guztietan, ez? Zentzurretan jarrera kontuaz ari garela, beti kolektiboan hitz egiten duzu, gutasun hori defendatzen duzu beti. Egia da orain foko aurrean ikusten zaitugula, baina lan isila, eskutukoa, letren edo makinaren atzean egindakoa urte mordoska, pilatuta honezkero, 250 saio. Kojo, zorionak, hasteko eta behin. Bai, zuri ere. Bueno, zorionak, zuri eta lantaldeari, horregatik aipatzen nizunez, jarrera hori ez, gutasun hori defendatzearena zeinen garrantzitsu, ezta? Ibilbide guzti honetan pozik zaude, arro sentitzen zara, zenbaki borobil potoloa da? Bai. Bueno, azken finean, ni bete aipatzen dut, ez ni orain nabil kamera aurrean, ez ni gustoko dudalako, baizik eta alaberra ere hola izan zelako, ez? Naturaltasunez, ni hasi ginenean gogatzen zara, aipatu genuen, ni atzeko lanak egingo ditut, eta bai, eta derrepente hor nengoen mikrofona eskutan, ez? Eta, bueno, gustora, egia esan gustora. Baina bai, beti askotan ere aipatzen da musika zuzenean, eta hori, eta baina ni bakarrik ere ez naiz ezer, ez? Nire inguruan jende asko dago laguntzen, eta eskuak botatzen bai Durangoko azokan, o bai agenda likatzen, o bai niri sortzen zizkian, inguruan sortzen zizkigun ideiekin, ez? Eta agian ni pixkanago hau agitatzen, baina ondoan ditut
lagun asko, jende asko beti esku bat botatzeko pres, eta segurazki horiek gabe aspaldi hilko zen hori. Eta musika zuzenean saioan berdin, ez? Azkenean azaltzen naiz kamera aurrean, baina kamaratzean jendea dago grabatzen, jendea dago editatzen, eta gero inguruan jende asko laguntzen alduen einean, ez? Lantalde txikia gara, baina ne uste indartsua, eta gireia polita ditugula usten dut, eta batez ere helburu finko bat, eta argi bat dala jendeak musika taldeak ezagutzea, ez? Eta horren bidez, nahiko horizontala da ere, talde guztiei garrantzi berdina ematen diogu, hasi berri izan edo 20 urteko ibilbidea izan, eta pixkat hori uste markatzen duela saioa, eta ni uste jendeak hori ulertzen duela askotan, ez? Badakigu aste batean egin dugun reportaje batek apenas izango islarik, eta hurrengo astean petatuko dugu beste talde batekin, ez? Eta hori da azkenean Euskal Herriko musika estena, ez? Estena batean non daude oso talde handiako, jendetsuako jendeak biltzen dituenaz fokoaren gainean, ez? Fokoa hor jarrita dagoela, baina dago superestena interesgarri bat, niretzako asko zer interesgarriagoa, undergroundean areto txikietan eta bide egiten egiten taldeena, ez? Eta gu saiatzen gara guztia egiten, ez? Zentzu horretan hori galdetu nahi nizun, backstagea edota eszenaren atzealdea zein aurrealdea ondotxo ezagutzen dituzu, sekretutxo asko ere ezagutzen dituzu, edozein esparrutan guzti aurrera ateratzearen ahalegina non dagoen, eta lehenera aipatuta talde bakoitzak edo musika mugimendu bakoitzak izan ditzaken osagaiak, ez da galdera trampa bat. Nola ikusten duzu panorama, aipatu dituzu berrikuntza betean bagaudela, egia da gizartea bera mundua pilpilean badagoen zerbait dela, bizirik dagoen zerbait dela estena, berrikuntza horiek nora garamatzatez egia esan, ziur, gaur saio ikusten ari diren asko, neko galduta harrapatuko dituela, abiada bizian dijoalako? Baina uste dena aldatzen ari dela asko, ez? Komunikatzeko erak eta hori, baina adibidez beti geratzen dira zuzeneko emanaldiak, ez? Azkenean, flipantea da ez, porque askotan ikusten duzu talde batek sarean daukan arrakasta eta ero zuzeneko kontzertuetan ez doa horren beste jende, ez? Gogoan ditzezke 40 lagun ikusten talde bat Bukoski tabernan, eta gero izan 4.000 bisita kontzertu horretako bideo batek, ez? Horren asko aldatzen da, benetako errealitatea dela kalean dagona, aretoetan dagona, edo kontzertuetan dagona, eta ero sareak elikatzen dutena, ez? Nahi adibidez, beste belaunaldi batekoa nahi, beste erabateako gauzak egiten ziren belaunaldi batekoak, ez? Eskuz esku musika zabaltzekoa eta batez ere konpartitzekoa musika, ez? Eta gaur egun askotan ikuste ditut Instagramak eta horrelako sareak ze abiaduran, ze esposizioa dago musikarien aldetik, zenbat gauza egon bar da hor egoteko, ez? Eta honetzako gaindosi bat ere izan daiteke askotan, ez? Ikustezula, hostia, honek ere berriz ere pelmada ematen sareetan, ez? Gero, niretzako importantea da informazio hortik jasotzen dezulako, ez? Baina askotan ikusten dut musika bihurtzen dela bigarren plano batean, hirugarrena, ez? Lehenengo da irudia, lehenengo da azaltzea, kasi da importanteagoa kontzertu baten berri ematea, gero kontzertu egitea baino, ez? O kontzertu ondorengo argazki jartzea, kontzertua gozatzea baino, ez? Eta niretzako adibidez gauz sekundarioak direnak askorentzako gauz primarioak bilakatu dira, ez? Eta egia da, sareak hor daudela eta saretan ez bali mazalde etzarela existitzen, baina ez existitzea ere gauza derra batzutan. Marketingaren diktadura ere izan daiteke, ez da? Markaren biktima izan daitezkela. Eta azkenean irezen zaitzun makina, ez? Hori da, garai batean WhatsAppa bezala, ni ez du jarriko inoiz, azkenean WhatsAppa daukazu eta Instagramen egizten da, eta, bueno, hau ez dut inoiz egingo, eta gero daukazu Instagrama, ez? Oreka hori, ez? Beti berandu hori egia, jendea dagoenean beste sare batean iristen zarazu, ez? Zentzu horretan, aipatu duzu saren dinamika hau, eta tira, batzutan ere gehizkoa izan ote daiteken, oreka ez da zaila erraza izaten, batzutan bilatzen. Kontzeptuak berritu dira, baita ere, askorentzat trap musika zer den ere oraindik jakinez. Egia da, chill mafia bezalako fenomeno bat izan zela, duela denbora bat, baina orain beste gare batean kokatzen ari garela, esatera ausartuko naiz. Zetak dugu alde batetik, Gorka Urbizutarrak bestetik. Badago orain, ez dakit, eskaintza berri bat, akaso belaunaldi ez hain gazte batek dakarrena, ze puntutan gaude? Zuk aipatu duzune igual, ez? Badago belaunaldi gazte bat igual gogor kolpatzen leku bat egin nahian, abiez Chill Mafia bai zabaldu zuela ate bat, hortzegoen aurretik ere, jende bazegoen undergroundean horrelako gauzak lantzen, Chill Mafiaren estandak ekarri zuen,
mugimendu horretan zegoen jende asko azalaraztea eta ikustea hortza dela, ez? Eta hori positiboa da, ez? Jendea pixkat fokoa ateratzea betiko lekuetatik eta jartzea beste leku batzuetan, ez? Gero badago, erdiko belaunaldi bat, ja beste egitasmoetan ibilitako jendeaz proiektu berriak egiten ari direla, interesgarriak ere, Zetak egiten duena oso interesgarria iruditzen zait, Gorka Urbizuren disko berria ere bederra iruditzen zait, eta hor da dela, bere lekua mantendu nahiean, bere publikoa daukate, eta fokoak ere baituzte bere gainean jarrita, eta bi horien artean badago jende pila bat, bidea egin nahiean, edo bere gauzak egin nahiean, eta esate dizut oso aberasgarria da. Euskal Herriko musika agendaren aipatu dugun arira, hartzen dezu, eta gaur gauerako egongo dira, 60-50 emanaldi Euskal Herri osoan banatuta, 100 kilometrotako bueltan, kotxea hartuta ordubeteko bueltan, jontzaitezkela Baionara edo Lizarrara, eta badukuzuela kontzertu interesgarri bat ikusteko aukera. Hori ez da pasatzen igual beste munduko leku askotan, ez? Hemen Euskal Herrian gertatzen da, eta batez ere igual taberna zirkuitoa dagolako, gaztetxe zirkuitoa dagolako, aretoak ere badira, eta igual bazoz Bartzelonara edo beste hiri batera, eta hori ez da gertatzen, ez? Eta hortaz oso zortedun gara, horrelako estena bat eukitzea, elikatu izan dela, eta landu izan dela, eta asko, lehen baitu bezala autogestiotik, eta samalerismotik, eta gero ere hor dago ere industria, ez? Bere atzaparra jarrita ere, areto komertzialak, eta bestelako gune erraldoiak, eta bestelako lekuetan, ez? Zentzu horretan euskal musika estena erreferentziazkoa izan da, hala izan da hamarkadatan zehar. Aipatu duzu, Andoaingo Gaztetxea, zaren hori bazarela, Andoaingo Gaztetxean hasi zarelako? Bai, alaxe da. Zer dauka Andoaingo Gaztetxeak? Zure gaztetxe izan delako, baina, bueno, orokortu genezake, baina zer izan du, zer eskaini dizu, zer eman dizu? Ba, nik horrik ikasi dut igual musikainen inguruan dakidan guztia, ez? Esan daiteke, hasi ginela oso gazte kontzertuetara, juten, 12 urtekin jarri ginen begiratzen Leiotik zer gertatzen zen, hasi ginen sartzen, hasi nintzen launekin antolatzen kontzertuak, barre egiten, sarrerak, afariak, ez? Ba, kontzertu batek daukan arlo guztiak ezagutzen, ez? Eta oso erakargarria zen niretzako, eta batez ere garai horretan atzerriko talde asko egon ziren Andoaingo Gaztetxean, eta horren errealitate ezberdinak ezagutzeko aukera asko eman zian horrek, eta bai ere bertako taldeak ezagutzen, eta bertako talde askoren lehen pausoak ikusteko ere, ez? Gero erraldoi bilakatu diren taldeak, o desagertu diren taldeak ere, ba ikusteko aukera izan nuen, eta oraindik ere saiatzen naiz astean kontzertu bat, 2, eta juten gozatzen zuzeneko musikarekin. Niretzako hori delako pixkat musika gozatzeko leku berena zuzeneko batean, eta asko maite dut igual jutea aretoetara ikuste astean zeharreko kontzertu horiek, jiran datozen taldeak ezagutzea, eta pixkat denetarik. Eta Andoaingo Gaztetxeak erakutsi zidan zentzu batean kolektibotasunaren indarra, ez? Elkarlanaren indarra, gauzak elkarlana egiteko grina hori eta emaitza hori, ez? Eta horrek pixkatera eman hau ere nahi zen bezala izatea, eta abia puntua hor dago, Andoaingo Gaztetxean, asanbladan, aipatuan bak taldea. Aipatu duzu, besterik, atzerria hitz egin duzu, beste ezagite referentziazko edo gogoan duzun, kontzertu mitikorik? Bai, pila bat ikusi ditut Andoaingo Gaztetxean, eta flipatzen nuen talde askorekin gaur egun entzutitut, igual ez zaizkit horren onak iruditzen, baina bere garaian igual buru alertarazi zidaten, eta oso oroitzapen handia ditut gaztetxetik pasatako talde askok, ez? Eta Andoaingo Gaztetxea hitz egiten dugunez, asko diote, Green Day jozun bertan, eta bai, benetan hor jozun Green Day taldea, eta zen aro bat, oraindik areto komertzialak ez zaudela Euskal Herrian, eta atzerriko taldeak gaztetxetan egiten zituztela jirak, eta gero hor norbait konturatu zen, talde hauek jendea mugitzen dute, eta jendea mugitzen badute dirua ingo dute, eta horren hasi ziren aretoak sortzen, eta talde horiek ja pasa ziren askok jotzeretik gaztetxeetan eta zirkuito alternatiboan, gero aretoetan jotzea, eta Green Dayen kasua ez horko akatu daiteke, Andoainen 2 alditan joztuten, 91 eta 93an, 200 laguna aurrean, eta hortik 4 urtetara jari ziren jotzen areto komertzoetan, eta horri 6 urtetara Bilboko Lakasilan, eta gaur egun hor jarritzen dute jotzen milaka laguna aurrean. Eta horri importantea da, aipatzea, seguraski zirkuito alternatiborik gabe, talde horiek seguraski bidean geratuko zirela, ez? Eta horretik da niretzako horren importantea, egote horrelako zirkuito bat, taldeak hasi ahal izateko, ez?
zirkuitu alternatibo horren azken aipamena, honekin nire itaunketari amaiera emango diot, baten batek hori zaindu baldin badu, negu horriak taldea izan da, zirkuitu alternatibo hori zaindu duela, eta milaka jenderen aurrean jo ere bai. Belodromoko kontzertua Galindori auzi irabazita gogoan, hori nolabait ospatzeko emankizuna, jendetsua, kontzertua baina gehiago izan zela, 23 urte pasa dira, oroimin historikoaren parte ere bada, ezta, musika, euskal eszena. Bai, zalentzari gabe, itzulia izan zen, ospatzeko Galindoren afera irabazi izana, eta taldeak izan zuen bere garaian, 96an nola disolbitu zuen taldea, eta esan zuen irabazten badugu hau, kontzertua egingo dugu, 3 egin zituzten garai horretan, eta aipatu behar da ere, agian garai horretan ere belodromoak eta horrelako gune handiak ez zirela oso gune naturalak Euskal Herriko musika taldeentzako, ez? Igual Donostiko belodromoaren aro urrezko aroa, 80. hamarkada hori, egon zirenean Iron Maiden, Ramones eta baina atzerriko taldeentzako guneak ziren nagusiki eta negorriak 2 aldiz betetzea belodromoak garai horretan oso arrakastatsu izan zen eta oso esanguratsua ere, ez? Eta bideoak eta ikustegitako irudiak ere hor daude segiroa montatu zen bertan eta ze esanguratsua izan ziren, ez? Eta asko gaur egun, baina askoz medio gutxiagoekin, instituzioen inolako laguntzari gabe, eta horiek egitea bere garaian askoz ere balore handiagoa zaukan, ez? Kojo, zer nahi duzu esatea, estres pixkat jarri ezu ere bai, bat, lehenengo, Green Dayetaz gogorarazi ezu Green Day, han nitzan, gero negure bertan nitzan, Hernanin bodega taberna ere, aztoa de bodega kutxuna, mano negra, hasi nahiz, hitz egiten ari izan bitartean pentsatzen da, esan dut, koño, ez tila bat ere galdu, eta estresa jarri diazuna, esan diazunen, gaur gauean bertan Euskal Herrian 50-60 daudela. Ez digu denbora emango, saioa bukatzen dugunean, jongo gara 50 ez, baina 3-4 bueltatxo bat askotan egin duzu, gau berdinare egin dituzu olako hartu kotxe eta Telma Luisen moduran, ekita biok zurekin jongo gara, baina gehiagotan bai, bi kontzertu gau berean ikusi izan ditut, eta bi igual giro ezberdinetakoa, berdinetakoa berdin zaite. Leku batean hasi eta beste batean bukatu, eta gustagarri dut ere. Nahi gehien gustatzen leku txikia dira, foro ertainekoak eta kontzertu txikiak, ez talde askotarikoa gaur egun, igual talde bakar bat ikusi hemen da beste pare bat hor eta olakoak, hori maite dut, etxente eta tartean, zerreza batzuk hartu eta gozatu ere, zuzeneko musikaz gain ere, lagun artean egote hori asko maite dut ere, ez? Ni beti izate, edozein kontzertu eta jutean izan, beti topatzen du zerbait interesgarriak talde guztietan, ez? Baina badakit ere lagunak eta gertuko jende horrengo dela, eta bete hitzaki ederra da elkartzeko eta zerbeza batzuk hartzeko musika entzuten, ez? Musikarien artean zu ere, naiz eta bajuarekin eta saxoarekin ez ona izan, zure gaztaroan, ja musikarien artean ere, ja referente bat zera, ikusi dugu ere berrian goraipatu zaituzte, erreferente bihurtu zera. Ez dakit, ezagututa pixka bat, kojo, seguruen ez du gustoko ere erreferente deitzea, ze hortan lotxatia zea, eta humilatzea, baina erreferente bihurtu zera, kojo. Bai, ni ere baukut nire gotxoa, ez pentsa, Ego izatea ere ez da txarra, ojo. Ez, baina, esan nahi zut, erreferente hitza... Apaltasun faltsurik ez, Hori. Erreferente izatea, ez dakit hitza hori den, baina ni ere oso kostiente naiz egin dudan bidea den urte hauetan guztietan, eta nola bideratu duen ere bide, ez, eta hortaz ere, askotan, netzako 1000 esker bat jasotzea elkarrizketatzen dituan taldeen eskutik eta ikustea ze borondatea daukaten gauzak aurrera ateratzeko ere netzako hori nahikoa da, ez da, gero zerbeza batzuk atera eta pozik nago ez dut asko ez gehiago behar. Eskertzen da lideren monumentoa, baina esan nion, Palentinoan zerbeza batzukin ere oso ondo, Eta azkenean, gero, askotan aipatzen dugu erreferenteak behar dira erreferenteak sortzeko, ez? Eta balio badu guk egiten dugu lana, honik egiten du lana, beste batek ere ikusteko bidea hortik dagoela, zerbait egin dugu, ez? Zerbait egin dugu. Kojo, nik uste bukatzeko gauza bat bakarrik esan diezazuke dela zorionak, 250 saioengatik eta bixera buruan eta ibili munduan. Hase da, aipatu izut, bosto segitut, ez da berdina beti, aldatzen juten naiz, eta... Gure kojo eta bere bixera. Hoixe da. Kojo, mila esker horri izateatikan eta musikarekin jarraitu eta gurean jarraitu, hainbat gauzetan. Mila esker. Eta espero, 250 ditugu, eta beste hainbat egitea, eta... Ospatu beharko da, 20 urte barru horregotea oraindik. Ospatuko ditugu? A ber. Toma, ja.
zerbezak esan duzu. Ikusiko dugu. Holaxe izan da bila, ba, Eskerrik mila asko esker. zuei. Baupa. Gurea da, garaipena! Itakeriei, erantzuteko erabiltzen da gitarra, kantua baino, inunatoa izan estegi, gitarra, eskubiteak, defendatzeko itxialdiaren garra, mega da baina, hau da aukeran, jakuen bide bakarra, sufrimentuak, kendu daieta, sufrituz kendu, beharra, negu jarriak eureatek garaipena, negu jarriak eureatek garaipena, Garriak eureatek garaipena, garriak eureatek garaipena, bai! Gorrizko ate, errante jorrek trukatela ematen du, baina kolpatuz, eta kolpatuz, bota dizkio dekendo, erraietatik, ez da batek, gehiago bat botatzen du, airean joan, eta atean, gozakotik bat joten du, bide barneko, zuak orduan, gorriotan, urdutzen du, Garriak eureatek garaipena, ez da ozen kei, garriak eureatek garaipena, bai! Garriak eureatek garaipena, garriak eureatek garaipena, bai! Barruan zero, bati batago, kanpoan ere, epela, sentimenduak, berdina dira, konturatu direzela, neguko martxan, elkartasuna, ikubikeike, horrela, erditzen ari den, ume batek, jobezakeen, bezela, kanpoa eta, barruan biak, batean biltzen, direla, Negu garriak eureatek garaipena, zarozeke, negu garriak eureatek garaipena, bai! Negu garriak eureatek garaipena, negu garriak eureatek garaipena, bai! Negu garriak eureatek garaipena, negu garriak eureatek garaipena, bai! Negu gorria, eureatek garaipena, negu garriak eureatek garaipena, Atleti horretan uria, kanatxa zara zu euria, eti sortu zialako, matezatu hernia. Atleti horretan uria, kanatxa zara zu euria, Sin euskera te pierdes muchas cosas. Ulibarri Euskaltegia. Tirintxilla loia, atleti, atleti, Susana Kutsilla. Atleti! Ez? Bale, hoixe. Izan ere azkenean lortu dugu, martxoaren 7an hortxe izango dira atletikeko neskak. Ez, bueno, txantxazan, asko postegia ere beraiek hor egoteatik, baina badakigu egun hauetan izan ditugula izugarrizko bi partida, jokoan bi euskal talde Sevillara joatea, Errealarena ezin izan zen, baina hortxe, eta noski atletiken garaipena ikeragarria eta benetan pozgarria Euskal Herrialdetik. Ekine? Bai, alaxe da, eta askok akaso sustatu nahi dute atletiken aurkakotasun bat zuri urdin itxura bat jarrita, baina jakin Euskal garaipen handi bat izan dela, zen eta Atletico Madrilen aurka gogoan duzue, Aitor Zabaleta atzo ere gogoan izan zen, anoetan izan zuten, eta atzo San Mamesen baita ere. Pilpilean dago guztia, jaun Andreok, partida bat bestaren atzetik.
Ziria sartu nahi egin zuen, bai, baina tira, Narvak aurreratu dizu. Martxoaren 7 jokatuko dutelako, Atletikeko emakumezkoek jokatuko dute, Barça aurkari izango dute, aurkari zaila, baina aizue, gizonezkoen futbola baina haratago, euskal futbola hitz egiten segitzeko ohitura hori behar bezala sustraitu behar dugulako, baina bai, atzo San Mamesen izugarria bizi izan zuten. Bai, hori da, gizontasuna ez da hila falta, baina tira, atzokoa esandakoa hunkigarria izan zen, Euskaldunak non, ja. Azaldu gaurko gaba borobila, hitz batean esan da aze marabila, orain zaidugu eta bagoaz Sevilla, Euskal Herriarentzat kopa horren bila, trala hilarara hilara. Jon, tio, nola emateizu egunak leku guztietan eoteko. Ikusi zaitu, grabatzen egin zinen bitartean ere, zutagarra besten. Jefe batzea, zena ez esatea, pilan maitu zaitugula. Eta beti hori bai, 24 ordu ez zure egunak ditu 47, maomena. Jon maila kuantikoa. Jon maila kuantikoa totala, baina ez, benetan, atzoko egun hauetako, aste honetako irudiak oso politak izan dira. Eta berriro, pixkat, nazio sentiarazte zaituzte futbola zaratago ekinek dion bezala. Gabon, miren, Jon, futbola zaratago mirenak esango du, nahi futbola gustatzen bai, baina. Ez egia da, nahi futbola ez gustatzen, norbaitek zalantza baldu edo, gaina ez dut ulertzen, ez dut bat ere gogorik jartzen, ez dut interesatzen, baina egia da, herri honen sentimentuak edo herri sentimentuak mugitzen dakien zea fenomeno bat dela, eta orduan, beste 1000 persona ikustea elkarrekin kantuan, eta denak gogo betean, herria egiteko modu bat da. Ez da nire modua, baina bejon daiela zorionak irabazi dutelako eta hemendik aurrerako bidea ere haien aldekoa izan da bila. Ni besteik ez dut. Jon, egia da atzo ikusi genituen irudiak, ekinek ere esan du, ezta? Aitor Zabaletan aldarriak ikusi genituen, bai Realan partiduan, bai Atletikenak, Inigo Kabakas ere gogoan. Zenbat gauza, ezta? Zenbat unkitze ikurriñak, hainbat motatako kartelak, eta, Ni bai, ni futbolzalea eta realzalea naiz, deklaratua, praktikantea eta fededuna. Eta barkatu nazala nire tokaioak, baina Atletiken kasuan superpotentzia emozional bat izan zen atzokoa. Hori ezin daukatu, ez? Eta, bai, nik uste, futbola gustatu ala ez, bada, ez dakit, ekirola baina zerbait gehiago da, jendea mugitzen duen heinean eta sortzen dituen emozioen neurrian, ez? Atzokoa izan zen Atletico Madriden kontra, Aitor Zabaletaren aldeko aldarria San Mamesen, Inigo Kabakas, dira elementu asko, ez? Egiten dutenak kasu honetan futbola, masa kirol bat delako, izatean ikuste kirol bat baina zerbait gehiago. Bada, ez dakit, gertakari sozial nabarmena, ez? Atzo gogoratzen egon nintzen, partido ikusten ari nintzela, pentsatzen honen, hemen izan genuen Jone Goirizelaia, eta esan zegoen, nila hartuta ditut hoteleko lekuak, baina hoteleko hainbat gela. Esan genuen, ai ama, hau zenbat jenderekin dihoa, batzo betreataz gogoratu nintzen gehien bat hotelekoak esango luketelako.
ez dugu bintzat orain reserva atzera izango zenbat eta zenbat jenderi. Izan ere, jende askok dagoeneko gazkinak hartuak, hotelak hartuak, Errealzale askori gertatu zaiena, ez? Dagoeneko plan egina zeukatena, eta, zapuztu zaiena, tamalez, ez? Jokoak hori dulako, ez? Jokatzen duzunean galtzeko arriskuarekin egiten dezulako, eta ordo, bakoitzak bere honena eman, eta bate oso ondo atera zaiolako, eta besteari ez. Zuek negar asko egin zenuten? Askori da mutuko zaie, nik uste nila zartzen ari naizela, eta horrek ere negar eginarazi. Emozioak ere neurtuta. Garaipenean ere pixat erlatibizatzen zoaz, eta porrotean ere bai. Porrotean ere bai, baina esan egia, Jon, penaltietara iristean, zein etzion bihotzekoak emania. Ni ez naizela ikeragarri futbol zalea, nik uste 4 edo 5 kana gehiago atera zitzaizkidala, zanon, maila hontan gaude. Baina, inkluso anuetan nigo nintzen, eta oso digarria zen isiltasuna. Horrelako partida batean zegoen giro beroarekin eta penaltietan isiltasuna. Zegoen 55.000 lagun ginen eta etzen ezer entzuten. Eta bai, hola ez dagoenean edo... Bertso finalean bezala. Hori mireni gustatzen zaiola. Jon, galdera, ala ere, gola fantasma izan zen, ze pasatzen? Hori gutxienekoa da. Ze futbola politika da, teknologia non zegoen, momentuan ez sartu da ez da sartu gorputzaren zati bat, ze pasatzen gol horrekin? Teknologiak egin dezakela kirola justuago izatea, baina ez dezagun murriztu jokoa teknologia kontu batera, ez? Realak sartu behar zituen beste 15 gol hori baino lehenago, hortaz. Ez daitezen hor geratu. Hori da espiritua. Hori da espiritua, ez da? Sevillara begira jarriko gara. Akaso joan egin barko gara, Sevillara? Naroa, nik aintzat hartuko nuken hitzordu bat da, proposamena garatzen hasi daitezke. Proposamena garatzen. Aktualitateari jarraipena eman Aktualitateari ez da beste zerrengatik. Gu esanekoa gara. Amaikaren on beharrez, Sevillara joan behar. Euskal gizarteagatik edo zer. Euskal gizartearengatik eta zerrezarengatik, bale, kojok esan duen bezala. En fin, izan ere, egun hauetan aste honetan ikusi dugu, izugarrizko esan dugun bezala, Euskal giroa zelai barrun, eta ikusi dugu ere giroa zelai kanpoan. Eta ze nolako giroa, ez da ekinez, egurra berriz ere, Kabakas esan dugu, Aitor Zabaleta eta Kabakasi badakigu gertatu zion, hauzia gainera orantxe. Eta orain berriro irudi hauek? Bai, egia da, eta saretan zer esana ematen ari da, egia da Euskal libidoa goratu zuela, superpotentzia emozional bilakatu den atletikek, pozik, badakigu Bilbo handian ikusten gaituzuela, Tira, hori aipatuta, egia da, saltxa egondu zela. Atzo emozio pilatu asko zegoela, eta beste bain ere, ertzaintzak bere papertxoa jokatu zuela. Denetik irakurri dut, sare sozialetan, goazen iruditxo batzuk ikustera hasteko eta behin. Hau, ez da bai asemenetako esketxe izan, argi, baina atzoko irudiak, sareak badakizu ez dutela barkatzen, eta batzutan ez da ulertzen zer den Montre pasatzen. Ikusi duzu, jarraitzaile bakarti bat hor pentsatu besoak gora igota ez dakiz zeren zegoen, saietxetan hobeto eman zizaioten edo nola ere. Torero edo tauromakia ikurrau ikusita, atzo izugarrizko saltxa egon zen, eta egia da, ertzaintza estuasunetan izan zela, jarraitzaile asko eta asko zegoelako, tentsioak gora egin zuen, eta estadion bertan babesa bilatu behar izan zuten. Aipatzen genuen bezalaxe, Naroa, gauzak neko bero izan ziren atzo, eta ikusten dugunez, ertzaintzaz hizketan segituko dugu, ez gaurko saioan bakarrik, baita datozen garaiotan ere.
Xuar gaztearen aferan sortutakoak Bilabonako plenoan hori izan direnak aste honetan, izan ere, esan genuen, aurreko saioan, 20.000 goratikan bola, foan bola izan dira erosiak, eta San Mames eta Anoetaz hitz egin dugu, orain ere erabilera hori eta ikerketa gutxi, ez da ekina? Bai, eta erabileraren inguruko eztabaida mai gainean da eta dimentsioa gero eta gehiago hartuko du gainera itxuraz. Ez du ematen gardentasun handirik momentu egon badagoenik filtrazioak gertatzen ari dira, Bozento taldeak izan du ikerketaren berri esate baterako, baina ez gizarteak eta gizarteko estamentu ezberdinek. Foan pilota horien inguruko eztabaida hor dago bai, baina deigarria zaiguna da horri buruzko erabilera, baina ikerketarekin zer pasatzen da. Gogora ekarriko dugu besteak beste senidek hasiera-hasieratik zer kontatu duten, zer gertatu zitzaion gazte honi Tolosako inauterietan, eta baita Jone Goirizelaiak nola lehen aipatu dugu, Sevillara joateko dela, baina hemen ere tartean da. Argi, ikerketa hau nork darama. Ertzainek ikertuko dute euren burua, ertzaintzak, ala epaitegiak. Tira, ikusten da, ikerketa hau honez gero hasi dela ez dakitalako bihurgune batzuk hartzen, eta tira, horrek ere zenbait zuren haserria eragin dute. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek bai korrika hasi zirela, eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zikola golpe batek eman ziola, sentitu zula golpe bat begian da sekor hori zala lurre. Argi utzi nahi edo gure aldetikan eta liskarren ez zeudela beraiek. Handi pasatze ziala, Tolosako inauteritan, jende guztialeko guztietan ibiltzen dela eta etzeola beha liskarrean. Osea, zala antzebilen pertsona bat. Esaten dute ikerketa egingo dutela, baina ikerketa egingo dutela atestatu bat egiteko epaitegiria eramateko. Eta hori da ni justo esan dodana, ez? Ze garrantzia dekien ikertzen diren gauzak, nola ikertzen diren eta nola batzen diren probak. Ze garrantzia duden, ez da zer ikertzen den eta nola ikertzen den, izan ere filtrazioetan besteak beste jakin dugu nola esaten den ertzantzatik ez, oinetara bota genuen foan pilota, baina eskuan rebote bat izan zuen eta ondorioz begian jo zion. Jon. Bai, leheko berretatzen genuen. Nik uste, hemen asuntoa da, ez daukagula zer kontrastatu, ez? Ez dakigu protokoloek zer dioten, ez dakigu ertzaintzaren instrukzioak sekretupekoak direnak segurtasunaren izenean zer esaten duten. Ematen du, eske, hala behar dute, ez, Katalunian ez da horrela, ez? Publikoak dira azken 3 urtetatik, eta gero, dago, txostenaren aurre ondorio batzuen erabilera interesatua da, eta da, nola den posible, ez edozein erakunde publiko, baizik eta polizia batek medio batzuei modu interesatuan filtratzeak, alegia medio jakin batzuei eman izateak informazio hori, eta ez medio publikoei, baizik eta enpresa pribatu batzuei, ez? Hori guztion izenean. Orduan, oso zaila da jakitea edo kontrastatzea, hori horrela gertatu zen, ez ze daukagun ertzaintza edo polizia ereduak albidetzen du kristal ilun bat jartzea eta gertatu denaren berri ezin jakitea. Bai, miren, izan ere askotan hitz egin dugu hemen, ez da, polizia ereduaz, zertaz, ez da, Jonek ongi esan duen bezala, Katalunian adibidez, badago publikoa da, protokoloa, hemen ez, eta beti gainera entzun izan duguna horixe da, ez da? Ez, horrela daude protokoloak eginak. Akaso, askotan esan duguna, polizia ereduaz hitz egin behar dugu. Azkenean funtzioan dagoena eta joan behar dugu sorburura, eta sorburuan hori dago, polizia ereduen inguruan eztabaidatu beharra, baina gero kasu konkretu honetara etorrita oso larria da. Osea, beak esan du, interes batzuei jarraituz, filtratu zaie edabide pribatu batzuri. Hori ez da edozen modutara egiten eta dagoeneko zabaltzen ari dira mezu bat, plenoan Bilabonako PNV-ko eta PSOE-ko zinegotzei tokatu zitzaien papera, ez? Bere zauritutako gaztearen aurrean, familiaren aurrean, herriaren aurrean, nolapait esan beharra itxaronin behar dugu, ikerketak zer dion, eta bitartean ertzainen barrutik filtrazio bat egotea edabide batzutara erabat alde bakarreko bertsioak kontatzen duena eta oso larria da. Baina nire galdera da, ikusita pixka bat,
Bilbon atzo ertzaintzak eduki zuen jarrera aurreko egunean Donostian eduki zuena zaleen kontra oldartuz eta nik beti pentsatu dut poliziak diala bomberoak edo suhiltzaileak bezala zenbat eta gutxiago behartu haien lana hobea dela, ez? Eta ez dakit zenbateraino euren norma hori dala proporzionaltasuna mantentzen duten. Zeinek ematen ditu ordenak? Egia da, hor barruan dauden poliziak egongo diala klase guztitako, baina zeinek ematen ditu ordenak jakinta hainbeste milaka jarraitzaile daudela modu oldarkor batean hurbiltzearena eta hor badago zerbait ez zaiguna esplikatzen, ulertezina da. Ez dago modurik esplikatzeko zeinek erabakitzen duen horrelako egoera batean, horrelako jarrera batekin polizia bidaltzea. Akaso horregatik bertan da, ezta? Akaso esplikaziorik edo azalpenik ez duenez, ez dizkigute ematen, eta listo, errexagoa da. Baina galdera trampa edo zaila izan daiteke erantzutea, ze sare sozialetan iritzi zen baitzuk horixe zioten, ezta? Hauek izango ote dira bestelako polizia eredu aldarrikatzen dutenak, eta irudiak hain zuzen ere, ertzainak babes bila estadio barrura zijoazen unekoak dira, ezta? Zein da irakurketa hori, ze baten batek esango du, tira, baina baten bat oldartzen ari baldin bada, hau nola akudeatzen da? Nola akudeatzen dira utzi hauek? Galdera oso interesgarria dira? Eta nik ez daukat erantzunik, eta ez daukagunez protokolori kontrastatzeko berriro diot, ez dakigu, baina gure zientzialaria, noski bai. Egin ditzakegu gure hipotesiak, ez? Eta nik uste oinarrizko galdera hitz egiten dugunean beste eredu polizial bati buruz, da, ertzaintzak egiten du gogoeta eta adibidez, brigada mugikor bat bidaltzen duenean horrek izan dezaken ondorioaz, brigada mugikor bat, esan nahi dut, pelotero guztiekin, edo ja pelotero ez foan eskerrak esplikatu duzu zer den brigada mugikorra? Esan nahi dut, kalean gatazka edo liskarren aurrean mobilizatzen diren poliziezari naiz, ez? Bidaltzen duzu olako brigada bat parranda giro batera, Tolosako inauterietan, edo, nik ezagutzen dudalako, Donostiako lehengo eguneko kasua. Futbol partida baten atarian bere taldeari harrera egiteko ekitaldi baten aurrean, benetan beharrezkoa da liskarren aurkako brigada bat bidaltzea, ez aldu horrek sortzen liskarra handiagoa, edo ez aldu horrek sortzen liskarra, esan edo. Eta liskarra bera ere zerrote den, ezta? Errepidan zaletuek trafikoa eten dutela, hori liskar bat da, ez dakit, bengalak jaurti izana, esate baterako liskar bat da, akaso ez da legezko zerbait, baina ezoiko egoera batean interpretatu egin behar dira, ez? Unean lege eta arau ezberdinak, eta horrek arduradun baten interpretazio eskatzen du, eta akaso ez brigada mobileko kide batena. Movistarren esate baterako bada sail bat, brigada mobilen bizipenei buruzkoa, beste hainbat filmetan ere, eta deigarria da puntu batzuetan zenolako hutsune edo itzalak egon daitezken interpretazio, ez interpretazio, eta agindu ez egoera horietan, ez? Eta gainera ez dezaguna ahaztu polizia hori babesten duen ohikoa ez den legedi oso bat dagoela, ez? Excepzionala den legedi bat, babesten duena edozein modutan poliziaren bertsioa. Hori ez luke hola behar, ez? Edozein justiziaren aurrean denak berdina gera, bakoitzak kontatzen du bere bertsioa, eta justizia kudeatzen duenak erabakitzen du arrazoia zeini eman, baina eske egina dago lege oso bat edozein egoeratan poliziaren bertsioa babestuko duena. Eta hori justizia beteko ez denaren berme bat da. Zatik inoiz ez dakizu egia zein den. Hortxe egia zein den edo ez zalantzan geratuko zaigu, baina egia da hala ere izugarrizko mobidak jo nahi ziren bezala ikusten ari garela azken aste hauetan, eta ez dakit, tamalez, akaso gehiago ikusiko ditugun edo ez, baina Euskal Herriko Unibertsitateko Letra Fakultatean ere izan dira liskarrak, izan dira iskanbilak, ez da ekin, Bai, alaxe izan da, beraz, aipatzen genizuen, partida hainbat jokatzen ari dela, liga ezberdinetan, baita Letra Fakultatean ere. Lehena, polizia kanpusetik kanporatzea. Bigarrena, masterrak doan izatea. Hirugarrena, ordaindu gabeko praktikaldiekin amaitzea. Eta laugarrena, etxebizitza gastuei aurre egiteko dirulaguntzak guztiontzat izatea. Bai, horixe, interesgarriak aldarrikapenak, akaso, memoria historikoaren parte ere badira, ezta, zenbat urte kontu hauekin, ene bada, tira, baina irudiak ez dira izan, batere politak. Uste dut, hau bestera batera ere kudeatu zitekeela, letren fakultatea, poliziaz josita, eta ikasleak ateratzen, gauzak ateratzen, edozein tokitan, ez dakit, begietarako ez dator inondik inora, ondo, ez da batere demokratikoa, ez du itxura honik.
Bai, eta horixe ikusten ari garena, zatitxo luze daramagu esaten polizia ereduaz hitz egin behar dugula, baina, en fin, badira oraindik gauzak, beraz aurrera jarraituko dugu, eta orain pixka bat berrartuz beste gaiak badirelako ere, Puigdemont, auzipetzeko gogozabiltza ez, urrungoa, eta gainera garrantzitsuena ez da, ikusten duzu bere aurkako idatze guztiak eta ia dena euskaldunak bertan. Ez dakit. Horixe, esan bezala, egia da, Puigdemonten auzia hartuz, ez dakit, euskaldunak zer esan gehiago izango ote dugun, gogoratzen naiz mugan izan ginela ere bertan 11ko zuzeneko bat ordutan eta ordu luzetan eginez, ondorioz, pentsatzen ari naiz, agian sumario horretan ere egongo garela, zarela, akaso? Ez zabiltza oso urrun, eta urduri jartzen hasia naiz. Besteak beste, tira, teknologia baliabide izugarri batzuekin geure irudiak zeintzuk ziren gogorakarrita, mesedez ez googleatu kontu hau. Beraz, goazen Puigdemontengan jartzea fokoa, eta ez gure mugaldeko konexio haiekin, tira, aipatzen genizuen ariketa demokratikoak, irudi demokratikoa, ohitura demokratikoak, liskar horiek aitzaki hartuta, liskartzat joaz, besteak beste, adierazpen demokratikoa helburu zuen mobilizazio erraldoi horren atzean, tira, laburbilduz, Puigdemont, baten batzuk terrorismoagatik auzipetu nahi dutela, bai ala bai. Zergatik, ate zabaletik itzultzen baldin bada Kataluniara, horrek esan nahi duelako erreferenduma behar bezala egin zutela, eta akaso eskubide batzuk badagozkiela. Tira, saltxa-maltxa guzti honetan, Euskal aipamenez jositako sumarioa martxan da, eta Puigdemonti gauzak zaildu egin nahi dizkiote, espero dugu, kolpez-kolpeko gidariok ez bertan izatea. Eta horixe, ekinek ongi esan den bezala, auzira eramateko eta terrorismoa sartzeko gogo dabiltza Puigdemontekin izan ere ezin da atean handitik sartu. Nabari dira, hauteskundeak orain ere, ez da, pilpilean ditugula, kuadrilla. Ez dakit hauteskundeen eragina den, baina Estatu Espainiarra bere horretan jarraitzen dutena terrorismoa den ura asmatu zuten, eta edo zertarako balio die, ez? Nola esaten zuten, modan soineko beltz hori edo zein egoeratan balio duen horrela, pues bueno, fondo armario jatako bat. Oida, honek, terrorismoaren legeak eta horrela, beste gauza batzuen artean eskubide katalandarrek abestu zutena, balio die edo zertarako. Asko gustatzen zait, terrorismo legea fondo armario bat. Bai, denetarako balio die. Berdin ditzaie goizeko ekimen bat izan edo gau beteko koktela izan, denetarako balio die. Osea, persona hauei aurpegiratu daiteke legez kanpo egindako ekimen bat egin zutela, baina bere herritarrei hitza ematea ezin du terrorismo bestela izan. Ez dauka ez hanka eta ez buru, baina, klaro, osatu duten traje horrek edo zertarako balio die. Ez dezagun ahaztu, Euskal Herritar askok urteak eta urteak jandituztela, eta oraindik ere espetxean daudela beste pila bat, lege horri esker, denetarako balio duen lege horri esker, beste edozein herritan egindako akzio, delitu batek 2 hilabeteko espetxe zigorra edo multa bat suposatzen duenean, hemen urteetan pasa dituztenean gazteak espetxean. Lege hori, kentzen ez den bitartean, edo zertarako balio die, eta ikusten ari gara, oso larria da, berriz ere erabiltzen dutelako, baina ez dezagun ahaztu ez dela ez lehenengo aldia, eta ez badakentzen ez dela azkena izango. Ez da azkena izango joan, baina Puigdemont kartzelan gutxi asko ikusi dezakete, ez da? Nik uste, dagoela alako asmo bat Puigdemont disiplinatzeko, edo Puigdemontek irudikatzen duen hori zigortzeko,
esaten zenuena, berdin du ze tipo penalekin. Ez bazuen funtzionatu sedizioak edo dirua bidegak erabiltzeak, terrorismoa erabiliko dugu, eta bestela trafiko isun bat, berdin du. Hori epatu nahi nizuen, bestela puntuak kenduko izkiote, baina kendu nahi izkiote punto guztiak, ez? Bizitzako punto guztiak. Akaso Puigdemont traktore baten gainean ikusiko dugu, eta horre emango diote dugu. Gure Puig, bai? Garai horretan ere izan ginen traktore baten gainean. Baina, egia batzutan, humorerako aukera ematen dula, Espainiako judikaturaren sententziak izan dira genero literario bat bere horretan, eta Euskal Herrian ondo ezagutzen dugu, ze batzuetan benetako perlak ikusi izan ditu, ez? Humorea zarago, oso larria dela datorrenagatik, ez? Nik uste, El Prateko irudiak ikusi edo bintzat han egondakoek ondo asko dakite hori etzela, ez dakit zer den zehazki terrorismo, nik ez nuke asmatuko definitzen, baina zer ezten behintzat hor argi ikusten zen, ez? Baina, erabiltzen da Espainiako zigor kodea bere formulazioarekin hori terrorismotzat jotzeko, ez? Eta lehenetunez begiratzen zehazki zer dioen, ez? Artikulu horrek, bake soziala aztoratzea eta estatua behartu nahi izatea, eske protestaren muina da hori, ez da? Osea, ze protestak ez du helburu, estatuaren helburu edo behartzea norbere mesedetan. Uste aldarrikapen guztia daukate azkenean borondate hori. Manifestazio batek igual ez daukalako baina protesta ez arautu edo ez dakit. Bide mozketa batek. Orain egiten nahi dian traktora... Definizio horretan ez, pixka bat sakontzeko, estatuak ez darabilen indarkeria bat definitzeko darabil estatuak berak, naiz eta indarkeria ariketa bat ez izan, esan dezagun, beldurpean hartu nahi baldin baduzu gizarte bat, eta hori baldin bada terrorismoa, ez dakit banik, baketsuki errepidea eteteagatik hor ez duzu terrore bat egiten, baizik eta zerbait aldarrikatu, aldiz tortura sistematiko bat, bada gizarte oso bat beldurran hartzeko modu bat, edota Gazan gertatzen ari dena, ez Gazakoa genozidioa da, baina gainerako mundu zatiarentzako akaso beldurtzeko ariketa bat bada, ez? Hori izan daiteke terrorismoa tira, ez dakit, auzi filosofikoa bada, hor ekarpentxo batzuk bat joan. Hor humorea egitea zaila da. Humorea egitea zaila da esan dugun bezala, dagoeneko historia honetan ikusi dugulako jende asko beste kartzelan bukatu duela, beraz, humorea egitea horrekin zaila da. Eta aurrera jarraituz, horrekin batera esan dugu hasieran, agian hauteskundeak direlako medio. Ze polita, ikusi dugu hauteskundeetan murgilduta gaudela, otxandean Michel Oneliekin elkartzera doa, Pradales ere topera ikusi dugu munduko leku guztietan dagoeneko adierazpenak egiten, baina zer nahi duzu esatean, ere top 5-aren lehenengoa, oraingoan eneko handueza dago, izan ere zuek jakin gabe, ez zarete ez feministak, ez demokratak, ez ezerrez, zezenak gustatzen ez bazaizkitzue, miren. Zezenak ere ez zaizkit gustatzen, sentitzen. Etzea feminista eta etzea demokrata. Zein gozaio, beste zerbait izango nahi zorduan. Jon, bota zuen, baina ez zuen azalpenik eman. Bai, bolo zabaldu zen bideoa, ez da? Eta nire interesez ikusi nuen, pentsatu zuen, gizon honek justifikatuko du, zergatik zezenketak dira, hitzezitz, zibilizazioaren historian ekitaldi demokratikoena. Handi xamarra iruditu zitzaren adierazpena, baina batez ere zuela gero halako justifikaziorik lagundu, ez? Esplikatzeko zergatik. Horrek zertan laguntzen dio Soeri nik uste dut bere kanpainan? Lasturko plaza txiki horretan, toreroz jantzita, adierazpen hauek eta kanpainera bazita du. Lehendakaritzarako hautagai... Abalos ministro, hain famatua egin den... Orentxe, ez okerrena da, orentxe handueza imaginatu duela. Lasturren da, kupela, eta hortxe, eta pase batzuk ematen, eta gainera martxoak 8an. Hori baino beteagoa zer egin dezake? Abalosen aita torero omentzen. Ira nondikan, demokratizazioaren ikur... Bueno, Joni Digoras ere, torero ere. Hori txio batean irakurri nun. Joni Digoras ere elitzake hain urrutira iritsiko horrelako deklarazioak egiten da. Zen mesede egiten dio, norbaitek esan beharko dio bere hautagai nagusiari kontuz zure adierazpenak egiterakoan. Edo eta... kontrako ideologia duen prentsardura duen bat du, edo berso libre bat da,
eneko, ez da normala, aurkezten zeranean lehendakari izateko horrelako adierazpenak publikoak egitea, gauza badazuk zure lagunekin, zure kuñaduari olakoak esatea, baita ere larria dela, baina azkenean etxekoak sufritzeute, eta beste bada, lehendakari gai batek horrelako adierazpen publikoak egitea. Dagoeneko baten batek alderatu du Iturgaitzek, garai batean bota zizkigun izugarrizko titularraiekin alderatu dugu, andueza, beraz, ikusi barko da, oraindikan hauteskundeak kanpaina hasi berez, ez da hasi baino hasi da. Ondorioz ikusiko ditugu luze datozenak, baina orain aurrera jarraituz, badira ere beste gaiak, Pablo González, 24 hilabete, erreixa esaten da, 24 hilabete dira, dagoeneko kartzelan dagoela, badakizue, azken finean Poloniak hartutako erabaki bat izan zen, ez espia, ez gauza gutxi, baina 2 urte, ekina. Bai, alaxe. 24 hilabete, 270 piku egun, preso, eskubideri gabe, eta badakizue Polonian marka batzuk hausita dauzkatela, 9 urte arte ere egon dela jendea epaiketaren zain. Espero ezagun Pablo Gonzálezen kasua ez izatea alakoa, baina itxura onik ez du bintzat. Ez dago itzultzerik. Eta aurreratzen genizuen bezalaxe, hainbat izan dira elkartasun mezuak, kazetari ugarik, beste hainbat eurodiputatuk, badirudi ahalegin diplomatikoa egun badagoela, baina itxuraz, momentuz nahikoa ez behintzat. Poloniako epaile zenbaitzuk ere, egoera honen inguruan ere, iruzkinak egin dituzte. Baina momentuz, aipatutakoa, manifestazioak, elkartasun mezuak, sare sozialetan ere kanpaina zabala, baina espetxean segitzen du eta momentuz inolako berririk gabe gainera. Pablo Gonzálezen aske uztearen aldeko manifestoak gu geuk ere izenpetzen dugu. Ez daudatarik eta ez dugu uste epe laburren helduko da nipez. Eukialda beholan, urte 2, 4, 6, eta ganera hori erabili eitzen dabe. Estekoenin zeaz aurrera, jo estekoenin epaiketa batera eruteko modukorik ezer. Espainiak hartu duen jarreraren balorazio nahiko eskorra da egiz esan. Beran eskubidek defendatu biharrin, Polonian alde lerrokatu da. Emoten dugu Poloniako fiskaltzan parte dela Espainiako gobernue. Gobernuen aldetik falta larriz esumatuten gu. Hemen Euskal Herrizen jasogu eta jasoten gabiz eta emoten dugu gero geure atximikiko guzela geu laguntzen eta berari elkartasune helarazten. Ez dut uste guztiz heltzen jatzonik hemen mobiten dan guztize, bai parte bat bai. Horixe, Pablo González, 24 hilabete, guk ere esan duen bezala ekinak sinatzen dugu, baina hor ikusi ditugu hainbat kazetari, hainbat epaile, Polonia aldekok, eta ikusi dugu ere hoien artean garzon. Eta barrenak ere mugitu ditu horrek, gainera Martxelo Otamendiren jarraian, Iñaki Soto ere hor bueltan, gogora ezagun garzonek herri hontan egin duena, izan ere Argentinan ere aterazanean badakizue akusazio bezala eta bera eskubideen, giza eskubideen aldekoa, eta jende asko esan du berriz ere garzon zuritzen hasi gara, miren. Hori realidade bat, eta gertatzen dena da zu kausa batean zaudenean ez dezula inbeste begiratu behar aldamenean zein jarri den ere, horrek ez duzu ez egoteko arrazoi bat ematen. Egia da, tristea dela bere burua giza eskubideen aldeko azaltzea, baina hor daukagu Marlaska ministro, horrelako kontraesan pila bat jan behar izaten ditugu. Hemen garrantzitsuena da, ahalik eta jende gehiena jartzea salaketa hori egiten. Europear Batasunako kide den estatu batek dauka Europar Batasuneko kazetari bat preso, epaitu gabe, inolako
akusazio formalik gabe, oso larria da. Edukiko balute, La Razoneko edo kazetari bat, Venezuelan edo Kuban preso, dagoeneko enbajadorea handikatera eta edukiko zute. Imaginatu Javier Negre bat, Poloniako kartzelan, JK. Poloniako kartzelan ez duteke preso hartuko, ez, Kuban. Imaginatu zu, Javier Negre Kuban hartuko badute, Moreno jartzeaz aparte, nolako bombarde edukiko genuken, eskubi mediatiko guzti horren aldetik esanaz onartezina dela, eta ez da gizartaz. Ze isilik dauden orain izar irrati, telebistako eta izar handi horiek dagoenean euren lankide bat, preso, Europar Batasunako kidea den estatu batean, ez daukanean inolako zentzurik. Polonian horrelakoak gertatu direla, baita tamalez horrelakoak eta okerragoak gertatzen dira. Muturreko egoerak gertatzen dira, askotan ipatu dugu, etorkinekin ze jarrera, utzi dituzte hotzak hiltzen. Oso gauza larriak egite dituzte, baina orain da kazetari bat estatu espainiarrakoa. Babes falta izugarria, naiz eta tarteka, bigarren urte mugabetetzearekin eta horrelako elkartasun keinuak egin, baina hori baina gehiago behar du. Jon, ikusi dugu gainera, Gernikan besteak beste, Oiena, Andrea bere bikotea, atera da, gutun bat irakurtzen eta bar, JK dabil ere, bere Andrea bere inguru guztia azken finean, izan ere ez daukate laguntza, esaten ari garan laguntza instituzional hori, edo Espainitik ere ez dute laguntza gehiagi jasoten, eta hor dabil, emaztea, bere familia, bere inguru guztia, 3 ume daude, esan nahi talde pertsonaletik helduta ere ikeragarria da. Ez ez daka besterik, ez? Falta zaizunean babes instituzional, zure eskubideak erabat galdutzat dauzkazunean, behintzat elkartasun, komunidadearen babesa daukazu, ez? Orduan, ez da iruditzen akaso, bere momentuan olako ekintza propagandistiko bat egin zutela, ez? Pixka bat eskuin muturra gobernuan zela, Errusiaren aurrean, ez? Ez dakit espia izatearen egozte horrekin, eta gero gainera jakinda ze nolako medioekin kolaboratzen duen, biktima erreza ez zuten aurkitu, ez dakit hori nola ikusten duzun kazetari ikuspegitik. Baliteke, azkenean hemen ikuste aplikatzen dela gerra kazetaritzaren, zein dagoen ze lubakietan, eta xo aipatzen zenuen, eskuin mediatikoak ere nola gauza batzuk ez lituzken inoiz sufrituko, ze azkenean kazetaritza ez du zertan izan ere, ez dut uste kazetaritzak izan behar duenik alako korporatibismo baten defendatzaile, nik uste trintxero horiek badaudela eta batzuetan egon behar direla ere. Ez erosoa izatearen ordaina izan daiteke akaso? Bai, izan daiteke. Ez dakit, jakingo du alako batean zein den akusazio zehatza eta jakingo dugu, baina Mirenek esan duen bezala, esan dute oraindikan urteak edo bintzat hilabeteak pasa daitezkela, olako akusazio formal bat eman gabe, beraz, ikusiko dugu, baina hemendik ere hori, bere askatasuna eskatzen dugu. Ikeragarria dalako egiten ari direna Pablo Gonzalezekin. Baina badira nazioartean ere hainbat istilu, hainbat ikamika, hainbat histori, eta horretarako gaur gure ekildoktorea nazioartean aditua. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Gabon ikusen zuleok, egunotako hainbeste partidarekin alako kontakizuna egiteko gogoare sartu zegu, partidak ezker eskuin, Biden edonola ere, ez dakigu goian, behian, ez dakigu hau nola heldu daiteke kontu hau. Palestinan gertatzen ari dena ikusita, nola leike? Azken berria gainera, eta orain serio jarriko naiz, nola leike? Gertatu den guztiaren gainean ala eta guztiz ere gozetera eraman dute herri sarraskitu bat eta lehen gaien bila desesperatuta joan eta ala ere tirokatu. Aire bidezera laguntza heldu zaielako baten batek ere errefleju eta irudimen pixka bat erabili duelako mundua ia paralizatuta dagoen garaiotan.
يا عم تخافش اللي بقرب بتاخد بالراحه اللي بقرب. Eta ikusten duzue, irudi gogorrak ez dizkizueku ekarri nahi izan, baizik eta itxaropen irudiak dakartzatenak kostan Jordaniak bidalitako aire bidezko lehengai, desesperatutako herri bat, baina oraindik ere adorea nonbaitetik ateratzen duena. Adorea ez dakigu, baina izugarrizkoak dituela, elatuaren bolak, baina askoz handiagoak, Bidenek nola liteke egoera honetan dagoen herri oso bat. Aurrean izan da, gaiari buruz, akaso zueten bat, bai, uste dute, datorren asterako edo egun batzutan ez nago oso ziur ezakite, agenda daramanak zerbait esango dizue. Well, I hope by the beginning of the weekend. I mean, the end of the weekend. At least my next... Eta, ezakit, uste dut iruzkinik ere ez duela merezi honezkero, baina jabetzen zarete, mundu mailako potentzia ia nagusiena den hori, etxezuriko ugazaba, bainilazko elatu bat esku hartan duela adierazpen hauek egiten. Hemen ezakit komunikazio arduradunik egon baote dagoen edo kontrola erabat galduta daukaten, edo taukerragoa, 5 ajola ez ote zaien. Tira, egoera honetan, beste bi aipamen, Berlinalean, eskuinmuturra gonbitetatik atera arazi zuten, baina Alemania halako egoera hain berezian dago, non garaile atera den dokumentalaren egileak, Israeldar eta Palestinarrak gertatzen ari dena salatu, eta antisemitatzat jo dituzte, heriotza mehatxuak, tira, eta berta bat. Mundua erabat aldrebestuta daukagu, ez daukagu zalantzarik, baina orain badator gaurko galdera garrantzitsua. Badakizue, 25 urteko marine batek bere buruaz beste egin duela, etxezuri atarian, baltzen ekiten. Akaso ez behar bezala, tira, aurrerapen bat, ze galdera potolo batekin dator bueltan. He probably thought that, as other people have said, that this society is ill. If we allow what's going on in Gaza, if we fund it with our own tax dollars, that's heinous and that's ill. And he was outraged by it, and he could see that politicians weren't acting. They ignore the protesters that are out there every weekend. Bai, Aaron Bushnellen heriotzaz ari gara eta galdera hau izango da. Ero ala eroi. Bere buruaz beste egin du marine honek eta bere bizi ibilbideari buruz hainbat gauza irakurri eta ikusi ahal izan ditugu, baina bere kideek, bere lagunek gauza bat oso argi adierazi nahi izan dute, bere heriotza gogoratuz eta bere aldarrikapenarekin bat eginez. Oso argi zituela gauzak, ez zuela bururi galdu eta egoeraren egoeraz erabat gaindituta hartutako erabaki bat zela. Hala alderatzen zuen Bushnellek bere azken mezuetan sare sozialetan. Imaginatzen duzue zer nolako egoeran izango zinaketen apartheid garaian, edota esklabutza garaian, edota Palestinako genozidioa geure erakunde publikoek geure zergen bidez finantzatzen duten garaiotan. Zein izango litzateke zuen jarrera, zein erabaki hartuko zenukete, hori da, une honetan gertatzen ari dena. Galdera hori bera, ero ala eroi. Hey! Free Palestine! Free Palestine! Eta berriz ere beste aste batez Palestina mintzagai, izan ere 30.000 pertsonen, eraildako pertsonen langa dagoeneko pasata. Sarraskia, genozidio latza, aste honetan ikusi dugun azkena da Ogi Bilajun, Irina Bilajun, eta bertan txikitu ehundik gorako erail ordun ere, eta Israelek esan du, bai, noski, gu izan gara. Izan ere, klaro, beldurra genuen ez zote zuten janari guzti hori eramango eta liskarrak sortuko. Erantzuna, denak erail. Oso normala, Jon. Eske irudia dira, ez dakit, zirrara eragiten ditute zentzurik okerrenean, ez? Nazka totala, ja. Bai, eta uste
Twitterren, uste ikertu lankideak jartzen zuen, ez? Israelek berak zabaldutako bideoan nola ikusten diren ia inurriak bezala, ez? Eta ez ote duen helburu hori bilatzen, ez? Deshumanizazio horretan, ikustea azpian zeudenak ez direla personak, baizik eta puntu beltzak mugitzen batetik bestera, ez? Ez dakit nun dagoen hemen gizatasun faltaren langa, baina desde luego muga guztia gainditzen ari dira eta Israelek txeke zuri daukan bitartean ez du ematen gelditzera dijoan. Ikusten ari garan azken irudiak ere dira besteak beste, gosetea. Hau ikusten dugun hilara hauek dira gosetearen ondorioz, izan ere ez dituzte uzten mugatik, ez Egiptotik ez inundikan sartzen janaria, ondorioz ikusten ari gara ere helikopteroz abioiez botatzen ari direla, itsasora, eta goseteak irudiak dagoeneko jende asko berriz ere holokaustoaren irudi oso parekoak, ez da? Norbait ez da konturatu genozidio hontan zerrari gara hitz egiten. Bai, beak esaten zuen bezala, ez, azkenean lortzen duten irudi horiekin da normalizatzea indarkeri bat, eta bueno, personak ez balira bezala ikustitugu, pelikula bat ikusten ariko bagina bezala, ez gara jabetzen persona horretlako baten bakoitzaren atzean dagoela historia bat, famili bat, izugarria da lortzen ari direna. Esperantzako tartetxoak emate dugu, aste honetan bertan nazio artean egiten ari garela Palestinaren aldeko mugimendu edo mobilizazio astea eta herri ezberdinetan mugitzen ari gerala eta horrela. Tel Aviven bertan judutarrak ikusi ditugu irina paketeak hartu eta manifestatzen horrela, ez gure izenean, ez? Nola kenduko diegu hau eta horrela. Baina, alde txarra, ikustea Biden bat horrelako arinkeriaz jokatzen, ez? Horrelako egoera baten aurrean, edo eta orain arte ejertzituan parte hartzen ez zuten soldadu israeldar ultraortodoxoak pauso eman dutela ejertzituan sartzeko. Orduan, ari dira jokatzen, mundu honen etorkizuna jokoan dagoen, ikusten ari gara kanpotik ez digutelako guri bombardeatzen, baina prestatzen ari dira gizartearen arautzeko orain arte eduki ditugun arauen aldaketa izugarri bat, paradigma aldaketa bat dator. Paradigma aldaketa bat dator, mobilizazioak jarraitzen dira ematen Euskal Herrian, Lister Martxo herrialdean ere Donostian hainbat kultura eragilek deitua izango dugu, beraz, gonbitea hortxe, jarraitu behar baitugu Palestinaren alde ozenki hitz egiten eta gaiez aldatuz beti esaten dugu umore pixka bat ere sartu hartzaiolako bizitzari naiz eta batzutan oso zaila izan, baina badira albiste onak ere eta pantailak euskaraz badakizue zein dan ekimen hau, eskerrak hortzea betela gure pantailak euskaraz nahi ditugulako eta noski Gaizka Izagirre bertan gurekin ere elkarlanean hasiko da pantailak euskaraz Hamaika Telebista, ze poza. Pantailak euskarazen lanari esker, orain urte gutxi pentsa ezina zen aurkeztera gatoz. Astero, euskaraz esainatzen diren eduki nabarmenen bideo bat osatuko dugu sarean zabaltzeko. Zinema aretoetara joatearen garrantzia azpimarratu nahi dugu eta horrekin batera gogorarazi Negur Bilak, Bizkarsoro, Museoaren Zaindariak eta Patrick pelikulak dauzkazuela ikusgai euskaraz zinema aretoetan. Goazen asteko esainaldi nabarmenekin. Avatar, azken aire maixua. Euskaraz azpidatzia egoteaz gain, bikoiztaile euskaldunen elkarteak bikoiztutako bertsio bikaina ere topatuko duzue. Netflixen dagoen 8 atalez osaturiko miniserie hau, animaziozko telesail ezagunaren hezurraragizko moldaketa da, abentura eta fantasia uztartzen dituena. 100 urteko gerra baten ostean suntsitua izan den mundu batean girotzen da. Gerra horretan, pertsona batzuk 4 elementuetako bat menderatzeko gaitasuna daukate. Ura, lurra, sua edo airea. Laurak menderatzen dituen bakarra gure protagonista Ang Avatarra izango da. Gose jokoak saga arrakastatsuaren film berriena ere euskeraz goza dezakezue. The Hunger Games film seriaren 5. eta azken zatia da, eta 2012ko The Hunger Games filmaren aurrekari gisa balio du. Aktore ezagunez josia, Euforia telesaileko Hunter Schafer adibidez, edota Game of Thrones telesailean Tyrion Lannister gorpuzten zuer Peter Dinklage besteak beste. Primeraneko eduki pare bat ere nabarmenduko ditugu noski. Jon Arretxe idazlearen eleberrietan oinarritutako Ture detektibaren telesaila osorik daukazue ikusgai, eta bestetik gomendio bat, Kolapsoa telesaila. Euskeraz bikoiztua eta azpiritulatua. 8 atal dituen miniserie paregabea da, eta kapitulo horietako bakoitza sekuentzia plano bakar batean grabatua dago.
Hasieran ezagutzen ez dugun gertaera konkretu batek, gizartearen erabateko kolapsoa eragin du. 8 gertaera independente dira, kolapsoa eragin duen gertaeratik egun desberdinetan kokatuak. Bakoitza denbora errealean grabaturiko emozioen errusiar mendi bada, non abentura, akzioa, drama eta larritasuna lehen pertsonan eta ekintzen barnean egongo bazina bezala biziko dituzun. Larrigarria eta frenetikoa da, aparta. Honakoak izan dira asteko euskerazko estenaldi nabarmenenak, baina gogoratu zernonikusi.eus webgunean zehatz-mehatz dauzkazuela sailkatuak asteko estenaldi guztiak. Bueno, horixe ikusten ari ginen, pantailak euskaraz zeberrezkoa dan, ni hemen, hasiko bagina hitz egiten hemen, eredu aldaketaz ezakiz zuek ze ikuste duzue. Jon? Nik orain ezer gutxi, baina... Hori aikatasunaren ajea zari zara. Claro. Harreman zuzena dauka horrekin, baina garai batean ikusten dituen, harrapatzen dituen serie politiko guztiak, eta Espainiako panorama politikoa gertutik nahi badezute jarraitu, eta Abas Glosen zirko hau hobeto ulertu ikusi Bota Juan. Ez dakit ikusteko aukeratik izan zuen. Bota Juan. Bota Juan. Baina ez da izaterako izena aktorearena. Bueno, nola tipo mediokre bat iritsi daiteken Espainiako... Eta Abalosekin alderatu duzu bapatean. Batez ere personajea delako torrente berri bat. Osea, da tipo bat, inongo talenturik ez daukana, baina bizitzak eramaten du batzutan leku egokietan egotera, eta... Bota Juan! Horren tontoa ere ez da, antza. Ba, nik uste dut, lehenoko jok elkarrizketan aipatu du, ez? Iristen garela sare sozialetara jende guztia ja bueltan datorrenean, ez? Eta nik uste dut, adin bat dugunoi, hori xebera gertatzen zaigula. Deskubritu dugunean Netflix, gazteek ez dute ja Netflix, bueno, aspaldi utzi zioten ordaintzeari, baina ez da ere, ja, eske YouTubeen konsumitzen dute zatitxoak eta ez da gizert, ja, ez dute kapazidaderik serie bat jarraitzeko hasieratik bukaerara, ja, bueno, ja, atzean utzi dute. Batzetan batzu dira 8 temporada, 48 atal bakoitzean, nire igual gazte-gaztiaz, baina nire aspertzen hau batzutan nahi luzeak, pixkat motzagoak. Urrats baten ere zegoa gaude, ez? Pantaila beroak euskaraz, ezta? Ez dakite, ekoizpen erotikoagoak... Belarri bero bezala? Baina Belarri berok bazuen alako, ukitu, zera ez gehiago landu beharko litzateke genero mota hau. Uste dut, ikusita atletiken garaipenak zenolako gorazarreak harri duen, bueno, tira, Euskal Libidoak ere beste elikadura bat ere merezi dugu. Bota Juan, balin bada zu bota duzuna, agian Bota Jon. Eta urrungo saio beroak. Hortik joango dira. Favorez, ez dugu espero Jonek. Jonek orentxe pensatu du. Jonek orentxe pensatu du. Serio? Ba bai, hori izan da. Jon, miren, ekinez agurtzeko garaia iritsi zaigu, eskerrik asko feministateatik, aktualitatea jorratzeatik. Txistea gora bera eskerrik asko. Hori da. Honek gogora ekartzen dit, agin laburuk egindako txiste hon bat, nola zen, funeraria zurbildu, kasu honetan kolpez-kolpek umorea hildu. Horixe, horita gero zer nahi duzuen, esatea gaina funerarioz hitz egin da. Bueno, en fin, muixutxua denoi, zoragarria, plazerra umorea bilatu behar dugulako ere, naizak gardentasuna eta gordintasunarekin hitz egin eta amaitzeko leheno esan dugun bezala, orain kolumpio asesino agurreta dure. Zoragarria izan dalako, zure bilbidez hautzea eta hortxe utzi dezulako zure lan guztia. Beraz, hortxe, zuekin eta Gabon, datorren astean hemen, puntu. Toda la noche te voy a hacer bailar. Toda la noche nos vamos a Berlín. No quiero reproches, carretera y spin. Toda la noche, toda la noche.